Egunon guztioi, martxoak 8 dugu gaurkoa, emakumeen nazioarteko eguna, eta datozen 2 orduetan saio berezia egingo dugu. Euskal Herriko hiriburu nagusietan Euskal Herriko mugimendu feministak antolaturiko manifestazioei jarraipena emango diegu, eta platoan feminismoaren inguruko hainbat gairen inguruan ere solasean arituko gara. Eta momentu honetan aurkeztuko dizuet gaur gurean izango ditugun gonbidatuak. Alde batetik nire eskubitara Debi Jerga, kriminologoa, biktimologoa eta ikasketa feministetan aditua. Egunon, Debi? Egunon. Mila esker, etorritzeagatik. Zeuei, gonbidapenagatik. Eta ezkerretara Itxaso Berez de Mendizabal, kazetaria eta ikasketa feministetan ere aditua. Bai, egunon. Egunon, Eskerrik asko, bai, zuei. Hori datozen 2 orduetan hizketan arituko gara, baina solasaldiarekin hasi aurretik Hego Euskal Herriko hiriburuetan zehar dauzkagun kazetari lankideekin konexioak egingo ditugu. Manifestazioak 12etan dira hastekoak, baina horren aurretik kaleak betetzen doaz poliki-poliki. Momentu honetan ez dakitze herriren baten bate prest daukagun. Donostiara joango gara lehenengo, antxe daukagu Udane Arbeo. Udane, egunon? Egunon guztioi hori da, Donostiatik jarraitzen ariko gara hemen Jona lankide eta ni neu. Zer moduz, kaleak betetzen doaz, jendea gerturatzen doa manifestazioa hasiko den tokira? Bai, oraintxe bertan ikusten dugu eguraldia lagun jendea gerturatzen ari dela, esan duzuzuk ere 12etan hasiko dela manifestazioa hemen alboan daukagun Antigoko tuneletik, baina momentuz ikusten ditugu, morez jantzita gerturatzen ari da jendea, imaginatzen dugu manifestazioan parte hartzeko asmoarekin datozela. Primeran, pendiente egongo gara, gero berriz ere konektatuko dugu zurekin, mila esker Udane. Gero arte. Gero arte. Eta Iruñean ere lankidea bertan daukagu, Leire Llano. Leire, egunon? Egunon. Iruña euritsu dago gaur, ikus badirudi, ara ere jendea gerturatzen joango da manifestazioa hasi aurretik, ezta? Hori da, jendean dointzira gerturatzen ari da jada, giroa berotzen hasi da pixkanaka, euria atertzen ari du ere, gutxinaka, baina atertzen ari du ere. Bueno, ea guztiz atertzen den eta manifestazioa egiteko arazorik gabe egon zaitezketen. Gero berriz ere konektatuko dugu zurekin. Gero arte, Leire? Gero arte bai. Gero arte. Gasteizen manifestazioa 12etan hasten denez, beranduago konektatuko dugu beraiekin. Bien bitartean, platora berriz ere buelta, esaten dugun bezala, emakumeen nazioarteko eguna, ez dakitzuek, emakume langileen nazioarteko eguna, nola gustatzen zaizuen deitzea? Nire bereziki emakume langileen nazioarteko eguna guztikizat. Eta zergatik langileen hori jarritzen? Uste dut aldarrikapen hori garrantzitsua dela, emakumeak historian zehar beti egin dauelako lan, dau kontzepzio erratu bat pentsatzen duguna zeinetan emakumeak dedikatu izan diren arlo domestikora, eta hori belana da, baina eske horrez gain kanpoan belanin daue, eta uste dut gaurko egunak hori aldarrikatzen dauela apur bat bai, ez? Guztiz adoz, uste dut eguna berez emakume langile batzuengatik ez, emakume langileengatik izan zela aldarrikapen hori hasi zela, eta naiz eta historian zehar gero beste gauza batzuk bai aprobetxatu dugu aldarrikatuteko egunean bertan, berez emakume langilea gara eta hori kontuan izan behar dugu nire bai, emakume langilean nazioarteko eguna da. Aurten, Euskal Herriko mugimendu feministak manifestazioa deitu du beste behin ere, eta aurtengo leloa beste mundu bat feminismotik da. Zuen ustez, nolako da feminismoak eratu dezakeen beste mundu hori? Berdintasunean oinarritzen den mundu bat, ez dut uste mundu utopiko bat danik, nik uste eta aurrera pausak ematen dira zela feminismotik eta bai borroka feministatik mundu hori lortzeko. Ez dut pentsatzen heldu ezina dan erabat danik, baizik eta egunero eraikitzen den errealitate bat dela, eta hori ez berdintasunetik sortzen den errealitate bat. Bai, nik uste dut, niri baitzen zaila ikustea zelako izango zen mundu feminista hori azken finean argi izan behar dugulako matxismoa
oinarri bezala hartu dauen sistema batean bizi garezelako eta oso zaila dalako hori dana kentzea, baina aurrera pausua asko indoguz. Eta berdintasuna oinarri bezala deukon sistema bat izango zen hori mundu feminista bat. Orduan, bueno, ia lortzen baldin badugun. Eta ibilbide horretan, mundu feminista edo berdintasuna oinarri duen mundu horretaranzko ibilbide horretan, ze puntutan gaudela uste duzu? Bueno, nik uste dut, hau galdera komplikatu bat dela, ze uste dut aro digitalean bizi garen heinean, bai egon dela gazterian, gazteriko arlo konkretu batzuetan, ez dut orokortu nahi, atzera, buru, ez dakit ez, buru retrogrado bat edo burutasun atzerakoi bat edo, ez? Eta nahiko komplikatu dela eta bai ikusi dela, nik nire arrora ematen dut ez, kriminologiako arrora ematen dut, bai ikusi dela areagotze bat gerendarkeri kasuena nerabe harremanetan. Eta uste dut hori nahiko larria dela, 2026an gauzen momentuan hori pasatzea eta hori sare sozialak dagoen influentzia hor nabaria da, uste dut. Bai. Nik uste dut aurrera pausoak badauzela eta lortu gogula pioa gauza, bai egia da aldi berean. Azkenean nik uste dut gizarteko pertsona askok ulertzen dabela gizartea funtzionatzen dela boterea nor dekon eta boterea nok ez dekonen ez da. Orduan, baten batek boterea izeteko besteari kendu behar dutzo. Orduan, feminismoa gure dauelez, azken finean, berdintasuna oinarri bodutzat hartuti eta gizarte igual bat edo botere hori kendu, nik uste dut nerabe batez ere gizonek, cisgenero heteroek, ikusten dabela haien boterea galtzeko arriskuan dekiela, eta hasi da hori matxismo oso zorrotz bat, oso gogorra, oso zaila dana eta oso gaztetan diezen, oso gazteak diez, eta ikusten da sare sozialetan bai. Privilegioak galtzeko perspektiba horrek botere dinamikak indartu dituela uste duzu orduan? Bai, eske hori da goxka, nik uste dut hor dauela muina, ez? Azkenean berdintasuna lortzeko, zuk esan duzun, zuzen esan duzun bezala, privilegio galera bat egon behar da botere postuan dauen aldetik, eta botere galera hori, inork ez da nahi botere galdu, eta inork ez da nahi privilegioa galdu. Baina, klaro, berdintasuna lortzeko eta mundu hobeago bat lortzeko, privilegio galera hori onargarri izan behar da. Eta privilegio horrek dakarrena da, adibidez, nerabe harremanetan ez dira batera bizi, ez dago izen malabarik, ez da helduek dakogun errealitate bat ez, baina bai ikusten da nola emakumea dan emozionalki hori eusten dauena, harreman hori eusten dauena, eta hor dauela karga guztia, eta gizona izan behar dela arra, boteretsua, indartsua, lehiakorra, eta emakume izan behar dela beti hor dauena eusten. Eta nik uste dut hori garaiak aldatu diezela. Eta bai petzik dut igual, emakumeen aldetik badagoela kontzientzia gehiago gazterian emakume feminista izateko eta mutilak badauzela reklamazio batzuk gainera egiten diazenak jakin barik, ez? Reklamatzen da, igual, Franco garaia edo oindala hamarkada batzutako garai bat, eta zeinetan petziken duzun, idealizatuta dakozun, eta ez da, errealitate hori ez duzu bizita, ez dakizu zelako gogorra zen, zelako latza zen, eta zuretzat zelako latza izango zen bebai, zezu azkenean klase langilea ez da. Eta orduan hori kontutan hartuta, nola barneratu dituzte halako diskurtsoak privilegioa mantentzearen oinarri horretan? Ez ezagutza falta batengatik da, sare sozialak hortaz aprobetxatu edo egiten dira hainbat pertsona holako mezuak zabaltzeko, zer uste duzu? Nik uste dut, nahasketa bai bat daloela, ze askok ez deki informazio nahikorik horrelako iruzkinik botetako, hori Frankoko garaiko momentu hartara gure da bezen, bueltatu gure da bezen batzuk badauz, baina ez dakit ez da, zer zegoen bertan. Baina nik uste dut privilegioen kontu esan dugune, hori azkenean, eurek ikusten dabe, zelan privilegio batzuk galduko dabez, zelan botere galduko daben gizartean, zelan arrakalak murriztuko diezan, zelan euren postura edo eurek nik uste dut, eurek zelan usteko daben historikoki eurentzako izan diezen lekuek enduko dugu gutxez, dutzauzela,
Eta orduan, eurek horren kontra egiten dabe dana, ez da barne zeo zer ikasi dabena edo barneratu daben zeo zer edo landu daben diskurtso bat baizik eta da, feminismoatik kontra edo feminismoaren gandik kontra dauen edo zer, nik uste. Bai. Eta horrez gain beba izatean niri behintzat pelilura handia muten duzta ikustu dut zenean hola, influencer batzuk edo podcast konkretu batzuk bakizu zenean noren nahi referentzia egin ez da. Uste dut izugarria dela zelako diskurtzoa dakoin eta body countan kontua, uste dut dela beste era bat emakumea etxera itzultzeko, esklabutzara itzultzeko, azkenean familia tradizionala da patriarkatua eusten dauen oinarria. Eta familia tradizionalan balore horrein handitze horrek ekartzen da hori, ez? Eta nahi hori, eta nik ikusi dut gazterian, entzu dut ez gazteak diskurtso horrekin, eta uste dut gauzela puntu baten nahiko larria, eta badauzela gazte asko ez diazenak gaur egun 2026an feministazatzat errekonozitzen, eta, uste dut, ez dakit badan nerabe rebeldia bat edo kontu iraultzaile bat eta feminismoa dan heldu on gauza bat edo zer dan, baina uste dut bai rekonozio bezala feminista bezala, kontzientzia minimo bat badakozun, ze berba egiteko aukera hori, feminismoa ekarri dut, ez? Gero sartuko gara berriz ere gehien bat gazteek alako diskurtsoen inguruan edo duten jarrerari dagokionez, baina pixka bat ikuspegi orokorrago batera joatearen aurretik, azken garaietan feminismoaren bide horretan emandako aurrerapausoen inguruan galdetu nahi nizuek. Zeintzuk diren zuen ustez, azken garaietan eman izan ditugun aurrerapauso horiek. Ez dakit nahi dezuenak, Debido itxaso, nahi dezuenak komentatu. Igual zarra da, baina nik uste dut abortua 16 urtetik gora gurasoan baimenik gabe onartua egotea, igual zarra da, zein dela batekoa, markada terdikoa edo. Uste dut, nahiko aurrerapauso garrantzitsua izan dela eta bizitza asko salbatu dauzela, ez? Nik uste dut, kontzientzia soziala asko handitu dela eta mitzu garaitik ona ez bakarrik emakumeok baizik eta matxismoa pairatzen dugun guztiok, kontzienteagoa garela zeintzuk diezen, onartezinak diezen egoera batzuk eta tratakera batzuk, eta horren salaketa askoz behan, salaketak askoz behan ditu ediezela, eta hori bebai uste dela aurrerapauso bat jendea kontzienteagoa dagoela. Agian gizarteren diskurtsoa, ikuspegia, erakunde publikoetan ere esaten dena hori aldatzen joan da, garai batzuetan egiten ez ziren salaketak edo orain egiten goaz diskurtsiboki izan nahi dut. Bai, izan leike, baina nik pentsaike dut eraso matxista bat pairatzen baldin badozun eta ez baldin badakozun sarerik, ez da oso bakarrik zauzela, berbiktimizazioa ditzen den prozesu bat gertatzen da, joan zeitea zu salatzera, polizian aurrean, ez sinisteko, gero ratifikatu, gero topatu zeitea zure erasotzailearekin. Uste dut instituzionaletik ondiok lanketa sakona egiteko beharra dagoela. Hori galdetu behar nizun ere, aurrerapausoak bai, baina zein alorretan adibidez, nabaritzen den oraindik genero arrakala hori. Zein alorretan oraindik ere emakumeok jasaten dugun arrakala hori gizonekiko. Nik uste dut, niri behin esan zidaten, behin betorreko mordea jartzen duzu zenean, oso zaila dela kentzea eta gero matxistak diesen gauzak ez ikustea, edo ez ikustearen ahitxie. Orduan nik esango neketan. Baina bereziki eta gaur egun dekogun testu inguruan nik uste dut asko igertuten dela lan arloan. Zelan gaur egun dekogun testu inguru geopolitikoan ikus dezakegu ez da, nortzuk diez gaur egun garrantzitsuenetakoak diezen erabakiak hartzen ari diezen horiek, zeitzik ez dagoen emakumerik berton, zeitzik jarraitzen dugu emakumeentzako diezen lanpostu batzuk eta gizonentzako diezen beste lanpostu batzuk banaketa hori eitzen, ikasketetan be, esango neke horri gertzen dela ondino asko. Zodu ez da honekin beri? Jo, guztizagoz, ikusi munduko, igual,
broma bat ingo neben, baina munduko zerririk handienak gizonak dira, zeuzegatik izango da, ez? Hor utzikot. Hortxe utziko. Eta guzti honekin lotuta, zein alorretan uste duzue, ezarri beharko genituzkela lan ildo nagusiak. Ez dakit konkista lehenago lortu dezakegulako edo gehiago lan egin behar degulako horietan. Ez dakit hor zuek ikuspuntua ikusi, baina ze hildo dira urgentenak edo lanketan. Ez dakit urgenteen, ez dakit horti doian, baina nik uste dut emakumeok bakarrik ezin dugula. Ezin dela hau guda bat bilakatu eta horma bat egon da horma baten aurka joan buruarekin ematen, ez? Uste dut aliatuak behar dugu zela borroka honetan eta bidea zabaldu behar dozko hilabe bai eta hor gizonen arteko, egon behar dela lanketa pertsonal bat euren aldetik bebai, eta horre konturatu behar diazela, ze espazio okupatzen dauen, zenbaterainoko gaitasuna dako jendean gana heltzeko, zelako diskurtua dako zein, eta hori eurak behin behar dauela autokritika bat, eta guk emakume bezala beste opresio batzuk pairatzen dugu, baina beste egoera desberdin batean dauzen pertsonaekiko be privilegioen hausnarketa batin behar dugu, arrazismo kontuagatik edo LGTBI kontuagatik eta gizonak behar dauela hausnarketa hori, eurak ze privilegio dakoin eta eurak borondatez privilegio horretara renuntzia. Nik uste dut, ez da urgentea bez, baina garrantzitsua da danok ulertutie feminismoa ez dela, gizarte osoko kontu badala, gizarte eskubideen kontu badala, ez da emakumei jarri dozkuen etiketa bat da, ez guztioi ondo datozkun kontu bat eta danok ikasi behar dugu feminismotik eta izan beharko genke feminismoa gure oinarri bezala gure heziketan, haziketan eta dana. Bai, transbertzala ez da. Bai. Agian ez gizartaren zati batek, orain arte privilegioa gehien izan duten horiek ez dute barneratu feminismoan bizitzeak beraiei ere halako benefizio edo onura ematen dienik. Bai, izan leike. Ustot hortik bezin ala diskurtza joan ez, ezin gara egon esaten, gizon gizajoak ezin dugu negar egin, ze patriarkatuak eta matxismoak ez dut zei eusten negarregeten. Ostia, negarregetea gauza garrantzitsua da eta oso gizakiakiko interesikoa da, zer da. Eta hor badako zuzela onura batzuk, baina ez dela bakarrik hori pentsaikia, ez dela bakarrik, ez duzu zure privilegioak kendu behar onura aterako zulako. Bebai, berdintasun kontu batengatik, kendu behar duzu privilegioa eta renuntze behar duzu privilegio horri. Bai, gizon gizajoak ezin dugu negar egin, guztizadoz, egitza da, ezin diala sensibiliak izan, ezin dia beti lehiakorrak, beti ausartak, beti indartuak izan behar diala, eta gira da feminismoak hor zentzu hortan onura ekarriko zoiela, baina ez duzu renuntzio behar bakarrik onura duna izango zarelako, baizik eta ostras, mundu hobeago bat eren zizten zelako, ez? Bai, hori da. Ez da ikusten zelan euren privilegioak beste pertsona batzuei oprimitzen diezela. Eta ganera ez da bakarrik emakumeak eta gizonak da. Matxismoa berabe eta patriarkatua berabe eurei oprimitzen dutzi hori zuk esaten duzuna. Ez negarrik egin, ez dakiz herrikasi, ez makillatu, ez jantzi lan, ez egon ez dakin non. Moldatzen dozkue euren erara, euren mugetara, patriarkatuak eta matxismoak dinat, eta feminista izan bizera, zentzua izan behar dozulako, zure alboan dauenarekiko bebai, elkar lagundu behar dozu, laguntza eskini behar dozulako, izan behar zarelako bebai kontzientie, zure privilegio horiek beste pertsona batzuei oprimitzen dutziela. Agian emakumeei matxismoak, patriarkatuak, misoginiak gehien eragiten digun modu bat indarkeria matxistak dira. Tamalez oso alor zabala, Euskal Herrian pasaden urtean, okerrez bani manago, 7 erailketa matxista egon ziren, zuzendu didazue 7 bani mazian 8. Aurten ere izan dugu sarri gurenen,
ez da gelditzen indarkeria matxistaren kontua. Ustot hori, giza hilketa da, indarkeria matxistan, altuena, gogorrena, ez? Baina beste matxismo batzuk beho premitzen gaitu ustela, eta hori be kontuan izan behar dela, barkatu, baina hemen gauz hirurok supermakillauta, super ondo jantzita, super delikatuta, bueno, ni behintzatzen nire pila, baina hori aldarrikapen pertsonala izan da, baina gauz sartuta ez okupatu espazio bat, saiatu zaitez moldean sartzen, izan zaitez delikatua, eta hori be indarkeri mota bat da, eta badalarriena giza hilketa, eta baina oinarria nondik hasten da, eta hortik hasten da. Gauza txikietatik hasten da, eta gero giza hilketara heltzen gara. Agian behetik gora ulertu behar dugun zerbait litzateke. Bai, Bai, eta ez betik gora gauza bananduak izango baziran bezala. Dana elkarregaz doa. Ez da eraiketa matxista, obviamente, da txarrena, edo ikusten dugun txarrena, baina berez beste opresio batzuk badauz, hasieratik esten diezenak, ja behin generotan banatzen dozkuenetik bebai matxismoa badauz, izleitzen dozku ez etiketa batzuk batzuei eta beste batzuei beste batzuk, eta hori zuk dinosuna. Eskindarkeria matxista, eta ganera niri ez da guztetan, zelan esaten dugun batzuetan, aurten bat igez, zazpi izen ziren, ez da zerora juten kontue. Historikoki erailketak egon diez, eta egiten dugu tipo borranet kuenta nueva. Gehitzen joan behar. Bai, ez da, bueno, bale, egez honek izan ziren, supertxartu, aurten benga, ia gutxiago dauzen. Ez, ia ez dauzen, ia zabaltzen dugu zan begizek, Zer esan behar nizuen. Aipatzen duzu hori indarkeria beti gora datorrela, esponente larriena aipatu dugu erailketena dela, baina aipatzen genuen beste hainbat indarkeria, presio, izen modu ezberdinetara komentatu dezakegu. Hala ere, gizartearen zati batek, aipatu ditugun beste indarkeria horiek ere, ez ditu guztiz agian errekonozitzen indarkeria bezala, ez dakizuek ze pentsatzen duzuen honen inguruan. Batzuetan agian kosta egiten da ulertaraztea, aipatzen dugun presioa molde baten barruan sartu behar izatea eta guzti horiek ere indarkeria direla emakumeen aurka nolabait. Ez, zozer kulturala bezala, onargarri bezala ulertzen da, ez? Azkenean, ze puntutaraino zuk erabakitzen duzu makillatu nahi zarela, edo ikusten duzu aurpegia izpiluan eta zaten duzu gaur jota itxusin hau, zerren behar dut. Ze puntutaraino da erabaki aske bat, nik ez dakit, niri guztek isatzela nagoen makillatzen nahi zenean, baina ez dakit beretan askatasun eziken duten, edo beretan presiopean nagoen politagoa izateko, eta gainera ez da politagoa izateko, da aurpegi uniformeago eukitzeko, eta denok mozu berdin eukitzeko, horretara... Kanon estetiko bat... Bai, horren atzetik gabiltz. Baina, behin berriz, nortzuk jarri da bez kanon estetiko horiek. Guztizadoz nago zugaz, eta nire bai makillatzen naz askotan, eta esaten dut, nigatik egiten dut, ala beste batzungatik ez nigatik egiten dut, eta ikusten nazi izpion, eta esaten dut, ze guapa nagoen honegaz, edo ze guapa nagoen, edo ze sexy nagoen honegaz, eta ez dut bilatuten beste entzako sexy egotie, baizik eta niretzako sexy edo guapa edo, barten dut. Baina sexualizazio eta molde horretan sartzen naz, ez? Enaz hortetik kanpo juten edo ez dut ez da nire burua beste leku baten ikusten, eta nik uste dut bebai dela, hori, eurek jarri dozku eselako, bai, onartea llega alzara, bai, gero ja, hortik kanpo, ja ez. Eta nola nabigatu guzti hori, izan sexualki atraktiboa baina ez gehiegi, erabili makillajea baina ez gehiegi ere, lehen esaten genuena ere, agian da okupatu espazio bat baina ez gehiegi, igual gehiegi, nola esango nuke,
emakumeoi esaten digute agian ezin galera gehiegi bereiztu izan barra gehala uniformeak, ez nabaritzeko hor gaudela edo nondi joango litzateke guzti hau? Nik uste dut ni hor oso rebeldea naiz, apurtu inbida hori, Osea, nahi duzu makillaje extravagante eta estrambotiko bat jarri, eskotazoa jarri, garrasi ingarrasi, espazioa okupatu eta metron soia zenean hainkak ireki eta bi lekuak, bueno, inor molestatzen ez duzun bitartean eta jendia zutik ez dauen bitartean, baina jasarri nahi duzun bezala, jokatu nahi duzun bezala eta ino bezek ez erabakitza eta esangotzue, baina eske ikin dazuela, beti esangotzue, osea. Bai, hori egia da. Eta gainera gizartean dauz, bi irudi ez da, emakume pribatua dana eta emakume publikoa dana. Orduan, hori, zuk esan duzuna hori muga batzuk dauzela eta zelan ezin dugun destakeu edo. Nik uste dut bebai, zugaz adoz nau, egin beharko genke gure dugune, baina gu be, bueno, niri burua eta nabil berbetan, baina ni be ikusten naz, zelan mugak nik jartzen duteze, zelan ez dituen hauen arabera. Hori esan behar nezen, azkenan mugak gure buruari jartzen dizkiogu, baina norbaitek erakutsi dizkigu muga horiek eduki beharko genituela, eta aipatzen duzu hori muga horiek apurtu beharko genituzkela, iruditzen zaizue muga horiek apurtzen hasteko autua egiten dugunan baita horrek kostu bat dakarrela Bai, kostu horretara. Ni gabaz urteten naizenean eta goizeko ordu txikitan itzultzen naizenean etxera eta bakarrik noanean, gainera metrotik nire etxerako bidea parkin bat da, nahiko isolatua, nahiko kriminogenoa, hortik noianean, beti atetatzen dut eskiltzak, edo saiatzen naiz non ordeitzen, eta ze angustia. Osea, ez dut nahi bizi, nire dut joan nire rapa entzuten, musika entzuten kaskoakin, lasai, nire etxera. Eta ez egon begiratzen atzera, giltzakin, aber nor dagoen kalean, emakumea da, ja lasaitzen naiz, txakurrateraten dabil, ja lasaitzen naiz, bi gizondia, bai, badako ondorio bat, sukartzen duzu zen erabaki horrek, eta gauza horrek apurtzeak ondorioak badako, baina kontxo, eske ez uniken ez da uino bezekingo. Norbait hasi bidea iken, ez? Eta holan aldatuten dioz gauzak. Eta karga aipatzen duzun guzti hori ere, emakumeok daukagun karga mental bat da. Gizonezkoak ez dute bizi izan du, esaten duzun guzti hori giltzak eskuan izango ditut, danok egin izan dugula noiz behin, ez dut musika jarriko alerta momentu hori emakume daukagun karga mentaletako bat da. Baita, dira kortisola burmuinean topera, hori ez dut uste nahi osasuntzua da nik, ulebari geratuko nahikoa da. Tentsioa. Aipatu ditugu ere elkarrezketa honen hasieran emakumeok genero arrakala gehien nabaritzen ditugu hainbat alor, horietako batzuk komentatzen hasiko gara, lan mundua aipatu duzu biek ala biek, oraindik alor feminizatu eta maskulinizatu eta zitzen egin dezakegu lan munduan zeuze duzu. Bai. Bueno, galdetu jozu iari, adimen artifizialari, ikeko enpresario bat, ze jartzen dut. Claro. Ze jartzen dut. Claro, edo jun zaitez bat ziergora galdetutenia zer ikasiko da bezen. Eta mat ingeniera urtengo diazen hortik. Claro, bai. Zeintzuk dira egun ikusten dituzuen alor feminizatuenak adibidez? Betiko zaintza, hori ez da latu, azken 20 urteetan jarratzen dugu berdin zaintzakin, erizainakin, erizainak emakumeak izatearekin, nire ama auxiliarra da oso harro nau, baina emakumea da eta bere lan arloan zenbat dauzen 30 emakume eta 2 gizon. Eta 2 gizonak, ze ondo 2 gizonak hasi dira lan horiak egiten. Bai. Bai, nire inguruen adibidez, ia gizondanek, indabe edo ingenieritza, edo tipo mekanizado, ez da gizon esan euskaz, holako zeu zer, eta emakume danak indogu, edo bai zaintza arloan, edo kontu basuagoak diesenak igertuten da. Eta ni gaztianaz, baina gero bebai baso hori institutu batera edo nora, eta bebai galdetzen duzu eta tendentzia bardin dau.
Eta nik azpimarratu nahi duten beste gauza bat da, nik unibertsitate arloan ikusten dutena da, badauz emakumeak botere postuetan, baina nik ikusten dutena da, egiten dagoela, gizonak egiten dagoen lanan irukoitza. Osa, ikusten dut gizon batzuk katedradunak, eurekin lan inotenak eta zaten dut, bueno, egiten duzu lan, baina egiten duzu inberro duzuna, zatoz, egiten duzu sortu hori eta gehiago, eta ikusten dut emakume batzuk dauzela topean, baina topera dabiltz, osea, horra heltzeko topera dabiltz, eta egiten dauzei 16 orduko jardunaldiak, asteburutan lanean bebai, eta urrun heldu dira, baina ze persio ordaindu behar da. Eta zergatik uste duzu gertatzen dela hau, emakumeok gehiago demostratu beharra dugulako leku konkretu batera iristeko, edo gizonezkoak privilegio horren bidean oso komodo dauden hein horretan esfortzu gutxiago egin behar dutela sentitzen dutelako, nondik da kontua? Behitu, historiako pentsalari nagusiak gizonak dira. Eta begiratzen mozun, eje kronologiko bat egin mozun, danak gizonak dira. Segatik ez dago emakumerik, segatik literaturan ez dago emakumerik, segatik musikan ez dago emakumerik. Emakumeak urrun heltzeko excepzionalak izan behar delako. Eta gizonak oso onak izan da ja heltzen dira. Baina emakume bezala excepzionala izan behar zara. Eta horrek eramaten zaitu tontorreraino. Eta bebai, zigortzen dauzkue bebai, zelan ez diez gauzak aldatuko, boterea dekiezan hoiek, boterea hitza berari, botere hitza bera deskribatu daben bardinak bat diez. Osea, eurek markatu dabe zeintzuk diezen arauak, jokuan arauak. Eta bebai, zigortzen dozku, ezta? Hori, emakume bat excepzionala izan bida, baina kontu, ze amatasuna, edo ama baldin bazara eta amatasunerako lan gelditu behar baldin bazara, gero konsekuentziak be badauz. Orduan, eta hori adibidez, gizonezkoek ez dabe, ez dute pairatu behar, ez dute sufritu behar. Orain arte, oindala, bitxu, lehen egin dugu berba, zintzuk izan diezen aurrera pausu garrantzitsunetarikoak, eta nik uste dut bebai, azpimarratuko neke hori zelan aitatasuna bebai lusatu dan amatasunaren bebe bardinera, baina lan dabe, genero arrakala bebai ikusten da, ze gero, behin amatasun edo aitatasun epe hori pasadenan, nortzuek eskatuten dabe lanaldi murriztua. Emakumeok berdin, beti, edo gehienetan, baina. Eta hori bebai ikusten da, edo ikusten da gure lanaldi, gure lan bizitzan, eta gure bizitza profesionalean, eta gure karrera profesionalean. Orduan, ez da bakarrik excepzionala izan bizalela, baizik eta ez baldin bazara bebai zigortzen dutzuela pila bat. Eta gizonei ez. Orain, momentu batean gelditu egingo dugu solasaldia, badirudi Iruñako manifestazioarekin konektatzeko aukera dugula. Kaixo Leire, ezakit zeinekin zauden Iruñan, eguerdion? Eguerdion, Leire? Ez dakit arazo teknikoak edo ditugu, baina badirudi mugimendu feministako bozeramaile batekin dagoela gure lankide Leire. Leire, eguerdion? Bai. Bueno, beste urte batez, martxoaren 8an mugimendu feminista antolatu gara eta kaleak hartuko ditugu oraingo mobilizazioan. Beste mundu bat feminismotik aldarrikatzera gatoz, gerra testuinguru honetan, herrialdeak ustiatzen ari diren berdinak eta modu imperialista berri edo zahar honetan dabiltzatenak, erreakzio antifeminista zabaltzen dabiltzan berdinak dira, zapalduak are zapalduago gauden testuinguru batean eta boteretsuak are boteretsuagoa, ez? Hor berriz ere bizitza kapitalaren gainetik gailendu nahi dugu eta horren aurrean antolakuntza eta borroka feminista da dugun armarik garrantzitsuena. Horregatik beste behin ere antolatu gara eta kaleak hartuko ditugu eta bihartik aurrera ere borrokan bide horretatik jarraituko dugu. Hortxe ikusten duzu
Iruñako manifestazioa, astear dago, hortxe mugimendu feministako bozeramailearen hitzak, eta gerra kontestua aipatu dute. Gerra kontestu horrek zer nolako garrantzia dauka borroka feministarekin uztartzen baldin badugu, zer uste duzu? Lehen aipatu dugu bai, ezta? Nortzuk diez gaur egun erabaki horiek hartzen ari diezenak eta zelan neurek ez daben besteetan pentsetan eta ez duten besteak kontutan hartzen. Gerrak beti ekarriko dozku atzera pauso asko eta horietan be feminismoa ikusten da zelan bai atzera ingo dauen. Ni petzik nork erabakitzen da gerra hortara joatea, nor da, nortzuk goiaz eta zeintzu dira biktimak. Hori esan behar nizun, gerrak nola eragiten die emakumei eragiten digu emakumeoi, nola pairatzen dugu? Barkatu iguale, gaitik noia, baina behitu ze pasaudan Iranen. Zein dauen Donald Trump eta Netanyahu, zein dauen, ze eskola bombardeu dauen, eta zeintzuk izan diren biktima nagusiak. Eta zerren izenean da, berdintasunan izenean, demokrazian izenean, ez dakit, baina akatu dozuzenak umetxoak izan dira eta neskatiak. Zeintzu dira biktimak, eta gero, bigarren mundu gerran bekuz esan, gizondanak gerrara doiaz, gizonak euren artean hiltzen dira, eta nork ordaintzen dau gero hori, nork eraikitzen dau hiriak berriz, nor hasten da fabriketan lanean, nork altzatzen dau herrialdea berriro be, eta hori gu gara. Orain jarraituko dugu honekin, Donostiako manifestazioa ere bertan daukagu, antxe dago lehen ikusi dugun bezala gure lankide Udane, eta berarekin konektatuko dugu. Udane, hasi da jada manifestazioa, mobilizazioa Donostian, ezta? Bai, eguerdion, oraintxe bertan hasi berrira da, Antigoko tuneletik atera berritan, hemen atzan ikusten duzu jendetza batzen ari dela gaurko egunean kaleak hartu nahi dituztelako, eta erasorik ez dutela nahi, erantzunik gabe entzuten dugu, oihuak, pankartak, leloak gaurkoan asko dira, lelo nagusia beste munduat nahi dela feminismotik, munduan ikusten ari garen errealitateak Euskal Herrian ere bere isla duela ari dira esaten, eta honi aurre egiteko kaleak hartu eta borroka feminista dute oihu gaurkoan. Orduan, zeintzu dira gehien bat entzuten ari zaren leloak, Udane? Bai, urterokoak direnak, gora borroka feminista, ez dutela erasorik nahi erantzunik gabe, aipatzen nuena, eta hemen gaurkoan pankartan handi ikus dezakegu beste mundua feminismotik, eta zapalkuntza sistemen aurren antolakuntza eta borroka. Hori aurtengo lelo nagusia, eta pankartetan ere lelo asko ari gara ikusten ez dutela indarkeria matxista bat bera ere onartzen, eta hori da, kaleak gaurkoan hartuko dituztela, ez gaur bakarrik. Aipatu gute aurretik ere aurrera pauso asko eman direla gaur arte, baina oraindik asko dagoela egiteko eta ospatzeko eguna bakarrik ez dela, baizik eta oihu egin eta aldarrikapen hauek ez emakumeen artean gizonezkoei, helduei, adinekei, aurrei, denei iritsi hartzaizkiela. Antigoako tuneletik abiatu da manifestazioa, noran zoazte momentuotan? Bai, badakitzuen bezala Donostian 3 hondartza ditugu, orduan aurrenekotik hondarreta atzan utzi, Antigoko tuneletik abiatu berri dira 12 pasa minutu batzu beranduago hasi da, oraindik kaleak kotxez betetatu delako, baina behin manifestazioa hasita aurreraka kontxa zarkatzen ari gara, eta avenida kaletik igarota, gero bulebarrean amaituko dugu orduan, zentrorantz goaz, eta udaletxe aurrean amaituko da hemendik ordubete barru edo aurre ikusten da. Primeran, Udane, manifestazioaren ibilbidearen beste puntu batzuetan ere saiatuko gara zurekin berriz ere konektatzen. Mila esker, gero arte. Bikain, gero arte.
urteroko aldarrikapenak entzuten direla komentatu digu udanek, ez dira zar gelditzen urte batetik bestera. Ez dira zar gelditzen, da uste dut hor ikusten dela eta agerikoa dela, ez dakit estankamiento bat dauen edo, baina ez goiaz guztiz aurrera, ez dugu lortu behar gendu zen helburu danak, eta oso helburu gutxi lortu dira, eta lan handia dagoen egiteko. Uste baino polikiago goazela, espero baino polikiago goazela uste duzu? Bai, askoz, bai. Eta ganera, nik uste dute azken aldiotan ikusi dugula zelan politikan be hartu da bezen feminismotik dauzen diskurtso batzuk bereganatu dituztela, eta feminismoaren paragoa horretan esan da bezala gauza batzuk, baina ez da aurrera pausu errealakein. Bai, moteluaz. Konexioa egiten hasi aurretik, geunden nolabait zaintza aipatzen, alor ezberdinetan, aitatasun eta amatasun permisu horietaz hitz egiten ari ginen, aurren zaintzari dagokionez zaintza hori berdintzen doala uste duzue, edo oraindik bikoteak emakume eta gizon direnean eta bi guraso dauden egoera horietan emakumeek karga gehiago dute oraindik ere? Ez dakit, naiz ama, orduan ez dakit berdintzen doian edo ez doian berdintzen, ezin jot nabaritu, ezin jot beste ama batzuekin konparatu, ezin jot hola, zera soziologiko bati, baina bai esan leiketena da, aita batek seme alabak zaintzen dauzenean, aita ona dala. Eta ama batek seme alabak zaintzen dauzenean, ama bat da, besterik barik. Ez? Tokatzen zaiona egiten ditu. Hori da. Berdina betxatzen duzu gizonezkoak txalotu egiten zaiela eta emakumeei tokatzen zaiena. Bai. Oindala gitzi ikusi neban, eustatek argitaratu zituela zelan datu batzuk, eta bertan ikusten zen zelan IGES batu ziren datuen arabera Euskadin, Bizkaian, Araban eta Gipuzkoan, ondino emakumeak ordu gehiago ematen zituztela hori zaintza edo etxeko gauzetan, etxeko zaintzan be bai. Eta hori be normalizatu da inbeste, hori zuek dinozuena, ezta? Gizon batek ikusten baldin badago kontu horietan parte hartzen, ez dela laguntzen, dela parte hartu. Hori zelan gora iptzen dugun eta esaten dugun zelako bikotea dekozun edo zelako aita dan eta emakume hori begira hori emakume normala edo ama normala edo. Eta oraindik puntualizazio hori egiten goaz, badaramatzagu hainbat hamarkada esaten parte hartu dela eta ez lagundu etxean, behintzat entzun dudana duela 30 urtetik, oraindik ere diskurtso hori kontatzen goaz. Bai. Aipatu nahi izana baita zaintzaren inguruan da, agian ez dakitzuek zer uste duzen ideia botatzen dizuet, agian zaintza fisikoari dagokionez berdintasunaren bidean bagoaz gehiago, baina karga mentala oraindik emakume hona da zer antolatu, bihar urrengo egunean zer bazkalduko dugun, umeak zer arropa jantzeko duten urrengo egunean, karga guzti horiek oraindik ere emakume pairatzen ditugu gehien. Ozakitzuek zer iruditzen zaizuen? Nik uste dut guztiz baietz, baina berriz errepikatukot ez naiz sartu nahi beren jenal baten ez dutena ezagutzen, baina ziurrenik ez dut dudan jartzen hola dela, eta amak dakola beti kargarik handiena, eta aita umeakin jolasten dagoela portxo bat eta parkera eramaten dagoela eta nahikoa dela. Egongo dira bikote berdintzuagoa batzuk, eta asko posten naiz aurrera pauso horrek emundia zela, baina bai pentzik egot, karga gehiena amak eramaten dagoela. Eske, ondiok diskurtso batzutik, eta gutxi esan dugu, ultraeskundarren askuntzatik, baina diskurtso batzutatik ondiok esaten da, ama zarenean zera instintitu bat dakozula umea zaintzeko, eta aman lana dala, eta hori entzutu da, eta biologikoa dala, eta biologikotik programatuta gauzela ama izateko. Nik ez dut ama izan nahi, zara betan izaten dut zut. Bai, eta ganera ikusten da zelan
emakume batek esaten baldin badau nik ez dut ama izen nahi, zelan zigortzen saltzon berari bebai gizartean. Bai, nik uste dute hori, ondinok ni be naz ama, eta egia da nazela gizon bategaz bizitzen, orduan, nire etxean, ez da inbeste ikusten arrakal hori, baina, alan dabe, bai, esango neke, ondino karga mental hori dana, emakumeok dekogula, eta ez baldin badekozu edo ez baldin badozu nahi eukin, zigortzen dutzuela bebai, tipo, ez zara, hori, ez zara guztiz emakumea eta aldatuko zuhitiz. Bai. Hori da, esaten dozterina. Aiegedeko datzu denbori. Bai, aldatuko zu, pentsako zu oso politia da ama izatea. Bai, erditzea oso politia da, bai. Orduan aldi, Ez zara guztiz, heldua ere agian baita infantilizatzen gaituz ez daukagulako ez dugulako ama ez garen emakumeok, edo oraindik ez garenak, edo ez garenak izango, norbaiten arduraz balin badaukagu zaintza horren bidean ez gara guztiz helduak ere? Bai. Osa, ez zara heldu zure loratzera, ez? Osa, guztiz adoz, bai. Eta zaintza aurren inguruan, seme-alaben inguruan ari ginean hitz egiten, baina zaintza modu zabalagoan ulertuta ere, zer nolako rola daukagu emakumeok familiaren barnean edo guk dauzkagun sare horietan zein da gure rola zaintzari dagokionez? Ba ez dakit duzue, baina izten bostasun aldarrikapen txiki bat nahi dut nimentek. Eta gaur hasieran esan dugun bezala dela emakume langileen eguna eta emakume asko ezin direla horko manifestazioetan egon lanen gauzelako, ez da gure kasua, baita, bai, baina aldarrikatzea badauzela emakume batzuk igual etorkinak diazenak edo kanpotarre diazenak eta gure sartxoak zaintzen dabiltzenak momentu honetan, gure gurasoak, gure aitona amonak, gure gizartea eusten dauzela eta ezin dagoela eguna hartu manifestazioetara joateko. Hortxe, aldarrikapen hori, aipatzen dugun zaintza badago orain eztabaida, zaintza alde batetik instituzionalizatu beharrote den, eta beste batzu diote zaintza instituzionalizatu ez, agian sozializatu egin behar dela. Ez dakitzuek, bi ikuspuntu horien artean, ze ezberdintasun ikusten duzuen, biak batu edo uztartu ditzakegun, nolako izan beharko litzateke zaintza sistema, ez dakit, ideal hori, edo noruntz joan beharko genuke. Nik uste dut, alkarregaz doazela. Ze, betianik eslituan zaintza emakumeon kontu batera, edo emakumeok naturalki egiten dugun kontu batera, ez jako emon deukon garrantzi. Orduan, behin lan bezala hartu da nien bebai, lan prekarizatua da, oso kondizio txarrak dekien lan bada, eta hori deskantzurik ez dekon lana bebai, ezta? Orduan, alde batetik nik esango neke sozialki bezala hartu beharko genkele hori zaintza, gauza oinarrizko moduko gauza bat dela, eta guztiok parte hartu behar dugula berton, eta gero bebai instituzionalizatu ze dekozan lan baldintzak oso prekarizatuak dira. Nik uste dut, hori, ondino uste dalako, hori emakumeen kontu bat dela, historikoki, naturalki doanen lan bar izan dalako, eta, ez tekielako edo ez tabelako uste, hori gehiago behar da banik. Guztiz adoz nau, uste dut eredu hibrido bat behar dugula, alde batetik zaintzan oinarritutako gizarte baten beharra dakogula, hori hola izan behar dela, eta sarea sortzeko gaitasun hori eta zaintza bat bermatzeko, eta danon artean eusten baldin badugu, nola da esaldia, denok eman behar dugu zerbait ezer ez dutenak... Gutxi batzuk dena eman ez izaten. Hori da. Eta alde batetik hori, baina uste dut ala eta be, zaintzak errekeritzen dauzela gauza batzuk igual gizarte bezala
gizarte komunitario bezala ezin dugu zenak eutzi, eta hor instituzioan eta ongizate estatuan beharra badagoela, eta hor garantista izan behar dela, eta baliabide batzuk eta erraminta batzuk eman, hori galdatu da. Aipatu dugun guzti honetan ere, joan gara, igual esplizituki aipatzen ez, baina feminismoa atrabesatu edo egiten duten beste kontu batzuk aipatzen, klasismoa, arrazismoa ere, aipatu dugun bezala, zaintza gauzatzen duten, zaintza lanak egiten dituzten gehienak emakume migranteak izan ohi dira gure gizartean. Zer uste duzue, feminismoa ze beste alorrek zeharkatzen dute? Jolin. Garrantzitsuenak edo direnak, edo gehien sumatzen ditugunak egun, ze badirudi askotan feminismo eta alako kontuak irlak bezala direla, eta agian konektibitate baten barnean ulertu behar dugun zerbait da. Uste dut feminismo intersekzionala izan behar dela, transfeminista izan behar dela, eta bebai uste dut badauzela feminismo batzuk, feminismo beltza edo guk zuri bezala, zuri privilegiatu bezala, ezin duguzenak ulertu, eta utzi behar dela espazio bat opresio horrek pairatzen dozen emakumea iri, eta guk inaldoguna gure aldetik da, eureak babestu, hor egon, eta lagundu aldogun einean, baina hitza eurana da, eta ez dugu aldarrikatu behar euran borrokak, egon behar gara. Gizonak feminismoan aliatuak izan behar dina zen bezala, gube beste feminismo batzun aliatuak izan behar gara, eta uste dut aldarrikatu behar duguna da atrabesatzen gaituen, zeharkatzen gaituen hori, eta hori dela aldarrikapen nagusia. Eta bebai guztoko izaten aldarrikapen bezala, kapazitismoan aurkako gizarte batean bizitzea, eta desgaitasunako egun emakumeak asko garela, eta horri beste opresio mota bat dela, eta hori aldarrikatzea guztoko izaten, eta desgaitasuna dagotenez, permititzen naiz aldarrikapen hori ditzea. Guztiz adoz, ez dau feminismo bakar bat, eta lehen esan dugu be, ez da? Zelan ez dugun gure buruei mini ez garen leku hortan, ez dugun gure buruei mini hori pertsona hori ez garen bezala berbaitzeko, ez da? Nien asama, nik ezin dut ditzen ama baten eskubideen eta bizitzan buruz. Orduan, bai hori, zuk esaten duzuna, babestu, kontutan izan behar dugu zelan gure privilegioak beste batzuek ez dekiez, naizta gu emakume izen eta gu zapalduta gauden, baina beste batzuk beste era batetara badauze zapaldut eta gu bai gure gizarteak zapaltzen dut dabenak badauz. Orduan, horiek danak onartu, babestu eta hitza eman, eta leku emon, eta entzun, eta izan proaktibo edo entzuteko prest eta laguntzeko prest eta danok bagera feminismoak segure dago, berdintasuna ez da, berdintasuna danona da, eta danok deko eskubidea berdintasuna edo eskubide berdinak izateko. Uste duzue mendebaldeko gizarte deitzen diren hauetan agian nagusi den feminismo horrek, feminismo txuria, kapazitista eta beste hainbat abizen ere badituen horrek ere errepikatzen dituela kritikatzen dituen hainbat gauza horrela autokritika egin beharko genuke? Bai, txuri batzuk gara. Bai. Ez ari gehiago sakondu nahi duzen horretan, edo horrela uzten dugu eta horrengo gaiera? Ez, esan dakoa, nik uste dut reproduzitzen dugu zela beste opresio mota batzuk, eta pertsona transakin berdina, eta genera konstrukto bat da, orduan, gu emakumeak gara, erabaki dagoelako nonor guri soineko bat edo gona bat jartzea, eta panpin bat ematea baloi bat emon beharrean. Erabaki dagoelako depilatu behar garela, bigoteak kendu behar dugula, amak izan behar garela, eta gara emakumeak konstrukzio baten gatik, ezta? Eta badauz pertsona batzuk igual konstrukzio horren
barnean sentitzen direzenak eta gu bezala sentitzen direzenak eta ados dauzenak horrekin eta ezin dugu zela eskluidu pertsona horrek gure arloetetik, ni enaiz pertsona trans bat, orduan nik ez dakit guzti zelan sentitzen da, baina bai iruditzen zait, zuk generoa konstrukzio bat dan bitartean ni ez naizela inobez izateko zu emakumea zara duzu ez. Nik ez dakot gaitasun hori eta ez dakot botere hori erabakitzeko. Ez da nire esku erabaki hori eta bakoitza sentitzen da nirera. Eta jakinda, generoa badala erreminta bat oprimitu egiten gaituela, konstrukto bat dena ere, zer egiten dugu konstruktorrekin nola borrokatu horren aurka? Hombre, ni generoaren abolizionista naiz, ez dakit zure iritzia. Estereotipoak apurtuz, eta generoak dekon diskurtza apurtuz. Hori, zer da emakume bat, zer da gizon bat? Bakarrik bi genero dauz? Bakarrik izan zeike edo mutiala neska? Nork esan behar dut zuri zelan, ez dakit, eta nori egiten dut ezo min? Ez dakit, horregaz dana apurtu eta... Bueno, nik apurtuko nik. Ni baita nik uste dut ezin dela generoan ezitu, ez dauela, uste dut akatz bat dela, koloreak dira, ez da la rosa batzuntzat eta urdina beste batzuntzat, jostailua dira, arropa da, makillajea da, eta takoiak dira. Orduan, bakoitzak ikia sudurpuntan jartzen xakona, eta hori dela norberan erabaki pertsonala, eta generoa ez dela existitu behar, eta ezin dela generoan ezitu. Eta generoan ez hitze horretan, zer moduz goaz, badakit esan dugu, ama ez garela, baina esan nahi, inguruan umeak edo ikusten balin badituzuen, nabaritzen duzue kaletik zoaztenean, edo, terraza baten etxerita zaudetenean da inguruan umeak daudenean, nabaritzen duzue genero horrekin apurtuz goazela poliki-poliki, edo oraindik ez? Ondino... Nik ez nuke esango horregaz apurtzen goazela, nik uste dute pertsona bat orduan dagoenetik eta galdetzen dut zuzenetik zer da, ja hor basabiz banaketa bat egiten. Behin esaten dutzunean, mutila da, eloduneska da, zure buruan bepadeko zuz etiketa batzuk ume horri erantzita. Jaio ez zara bez, eta badeko zuzetiketa batzuk. Ni ados nau puntu bateraino, baina ez guztiz, zebain nabaritzen dut, nire adinakin ez, 31 urtekin, nire inguruko lagun ezagunak, badoa sama izaten eta bai ikusi dut hartu dagoela erabakia umeairi izen unisexa jartzeko. Horretan bai fijau naiz, Amet, ez dakit Iraitz, olako izenak erabaki dauzela, umeak egunen batean erabakitzen dagoen transizionatzea edo ez transizionatzea, baina ez da bere generoa, bere sexua ez doala bere generoarekin bat, eta erabakitzen badauen, eukitzeko bere izena propos bat, eta iruditzen oso neurria, berazgarri eta aurrerakoi bat. Orain jarraituko dugu solasean, bitartean hor ikusten dugu Bilbon manifestazioa dagoela eta hortxe utziko zaituztego ikusleak momentu batzuetan manifestazioa jarraitzen.
zaldatu dugu eta ikusten duzen bezala hortxe Donostiako kaleak, Kontxa atzealdeko kaletik doa mobilizazioa, hortxe utziko zaituztegu irudian. Eta Donostiatik Iruñara ere egin dugu salto, hortxe Nafarroako hiriburuko mobilizazioa, ikusten duten bezala kaleak hartu dituzte, eta irudi hauekin utziko zaituztero. ¡Gora, borroka, feminista! No se puede pasar por aquí. Sí, sí. Sí, bueno. ¡Hola, borroka feminista!
Hori da Hortxe sota, gaude ez? Bilboko manifestazioa ikus dezakezue, ikusten duzuen bezala jendetsua ere aurtengoa, erdigunetik doa momentuz mobilizazioa, hortxe dituzue irudiak. Eta Bilboko mobilizazioaren irudi horietatik Gasteiza egingo dugu salto, 12:30 hastekoa zen bertan mobilizazioa eta hantxe dago gure lankide Maite de Felipe. Eguerdion, Maite? Ez dakiten ondo entzuten gaituen, eguerdion, Maite? Berrizko saiatuko gara, eguerdion, Maite? Badiru dizugula ondo entzuten berri saiatuko gara, eguerdion, Maite? Kaixo zue, justo orain hasi da Gasteizko martxoak 8ko mobilizazio hau. Euskal Herriko mugimendu feministak adierazpenak eman ditu eta hori antolakuntza eta borroka beharrezkoak direla aldarrikatu dute. Manifestazio jendetsua? Badirudi arazo teknikoak ditugula, ez dakit gure lankideak ondo entzuten gaituen edo ez, baina hortxe dituzue manifestazioaren lehen irudiak. En la cara de la izquierda. No estamos solos. No estamos solos. Faltan las izquierdas. No estamos solos.
Ja? Eskatu aldarrikatua, zamaurratu arte bizirik da aske behingoz jausi gabe. Patriarkatua, denari zu eman apurtu zeraiki, inork begiak itxi ezkero jaiki, jadanik ezin gaitu inork gelditu bat ikutuzkero, ia ikutzen gaitu. Gasteizko soinua galdu dugu, beraz hemen platoan jarraituko dugu solasaldiarekin, intersekzionalitatea aipatu dugu solasaldiari pausa egin aurretik, orain gaiaz aldatuko dugu. Antifeminismoan sakondu nahi nuke zuekin, hau da feminismoaren eta oro emakumeen aurkako mezuekin. Non dago guzti honen jatorria ez daki, zerekin lotuko zenuketen fasismoaren gorakadarekin, erlijioak espazio berria hartzen ari da diskurtsoan, edo ez dakit jatorria non ikusten duzuen zuek? Nik uste dut familia tradizionalan apurketa bat egon dela, ez? Ja eredu tradizional hori, familia monoparental gehiago dauz, guraso homosexualek dauz, eskontza homosexuala onartua dau, horrek suposatu da familia tradizionalan apurketa bat, dala patriarkatua eusten dauen oinarria, eta patriarkatu hori erori ez dadin, hartu dira rekurso guzti honek antifeminismoaren kontra, pausu atzerakada batzuk emunaldia zen, hori apurtzeko eta berriz patriarkatu hori mantentzeko. Badago feminismoan kontzeptu bat erderaz da, deitzen dena BBVAH, esan nahi dagoena blanco, burgues, baron, adulto, heterosexual, eta horregia patriarkatuan onuradunik altuenak eta horregia goren heltzen diazenak, eta pertsona horreik jarraitzeko euren privilegioak mantentzen, antifeminismoaren mugimendu hori existitzen. Zer esan nuke itxoso? Azikeren esan duten esaldi bat ekarriko barriz, boterea dekienek eta boterea hitza bera definitu zutenek bardinak dira. Orduan, nondik dator antifeminismo hori, boterea galtzen ari direla ikusten duten horiek berreskuratu nahi dabenak dieselako, eta bertatik ikusten da zelan hori aurrera pausu batzuk egon diez, eta aurrera pausu horiek privilegioen galera bat ekarri dabela, eta horren aurka hasidan mugimendu bat da. Eta zer uste duzue, mezu horiek handitu egin direla orain aurreko urteekin konparatuta, edo alor digitalaren gatik sumatzen dugula gehiago mezu horien presentzia? Nik uste dut alor digitala dela eramaile bat, mezu horrena, ez? Asko errezagoa dela edatzea, edabideak ziren, baina oin sare sozialekin dana edatzen da asko zareinago eta diskurtso horrek sartzeko era proposena da, ez? Bai, eta denek dekien mikrofono bat. Edo nork izan dezake mugikor bat edo sare sozialetara sarbidea edonok izan dezake, eta orduan edonok jar dezake beran diskurtsoa interneten eta birala leke, eta hori pasetan da, eta ze pasetan ari da gaztetxoenek diskurtso hori erosten adiziela, barneratu eta eurena egiten.
edozein diskurtso hori zilegitasuna emateko arriskua ezartzen du sare sozialen demokratizazioa deitu edo ezagutzaren nolabaiteko demokratizazioa ematen duten sare sozial horien alde txarretakoa izan daiteke halako mezuei zilegitasuna ematea? Bai, a ber, eski hau. Agin oso gehiago... Osea, uste dut, guztiok izan barko genkela aukera gure diskurtza botetako, baina kontuz. Argi izan behar dugu zelan gure diskurtzoak beste batenganako erreperkusioa edo izango dagoen, ezta? Orduan, diskurtzoanak balio dabe, nien hau ideia horren alde. Orduan, bai, guztiok esan dezakegu gure dugune, baina ez diez diskurtzo danak respetatu bier. Nik uste dut. Gorroto diskurtzoak, Claro. Intolerantiak diazen diskurtzoak, zensura garriak dire, oso ez dakit. Zapaltzen da bezanak, edo, bai. Agian ez dugu gehiegi egin horren alde esan nahi dut. Agian ez dakit permisiboa den hitza, baino permisiboegiak izan gara gizarte bezala esan nahi dute. Diskurtso guztiak onartze horretan gaizki ulertu dugu zer den adierazpen askatasuna hein batean. Ez nuke zensurara bidea egin nahi, baina hori diskurtso guztiak legitimo diren mezu hori tragatu dugun horra bai. Ni petzekiot fascismoa existitzen zela, ze petzekiot transizioa, jarraitzen dugula transizio baten, demokraziarako transizio baten, ni petzekiot, eta fascismoa existitzen zela, baina oin altagoz batak, oin, eta jazta, ez dako misterio handirik, ez? Oin esanean dago ez durpuntan jarten jakona, eta bizibilizazioa muinako, onartua dau, ez dakit, bai, adierazpen askatasunen erabilera ez egoki bat egiten gabiltz, bai. Bai, eta ez da bakarrik onartua dauela, baizik eta onartuago dauela diskurtso hori feminismotik datozen diskurtsoak baino. Hala uste duzu, antifeministak direnak agian onartuago daudela? Onartuagoak dauze gizarte bezala, oza, gutxi batzuk esaten dabe arrotasunez feministak diesela. Gizonezkoen artean esan nahi duzu? Bai. Bueno, emakumezkoen artean, bai izaten da arrotasunez, baina bai dauz emakume batzuk zaten duena. Igual ez dakixelako feminismoa zer dan, eta feminismoa banatuta dauelako, zeintzu batzuetan. Orduan ez dakizulako non posizionatu. Baina badauz emakume batzuk, oraindik indik entzuten dut gazterian edo nire adineko jendean, ni ez naiz ez matxista ez feminista. Nik berdinkiasunean sinisten dut, a ber, tio, feminismoa berdintasuna da. Claro. Osa, oraindik diskurtso hori gure belaunaldi, gure adinekoen 10 urteko diferentzia horretan. Oraindik asko entzuten duzu hori? Bai. Ez matxista eta ez feminista... Eta ez jakintasun asko dauelako da, Bai. Sare sozialen alor horretara bueltatuz, eta iruditegi tradizional hori gora ipatu nahi dutenen artean, ez dakit nola baloratuko zenituzketen, adibidez, tradwife eta antzerako tendentzia esan, edo orain islatzen diren rol tradizional horiek. Bueno, nik uste dut marketing kanpaina handia dela emakume etxea itzultzeko, gainera ezin dela, eutzi nabil esaten denbora danean, da ez dakit beste termino bat erabiltzen, sostener, ez dakit eutzi, ez? Bale, ezin dela eutzi izatea etxean lan ikia, ez dakitzen bat ume zaintzen, etxea garbitzen, influencerra izaten, eta ez da erreala, eta zabiltz saltzen produktu bat, azkenean produktu bat, zabiltzartzen produktu bat egoteko gazteriak eta datozen belaunaldi berriak eta datozen emakume berriak ikusteko hori ideal bezala ez, influencerra nahiz, ez dakitzen bat jarraitzea dakotez, senar guapo, atraktibo eta aberatz bat dakot, oso ondo sukaldatzeu, gainera danetarik egin dauzai,
artista hutsa dira, egiten da danetarik, baina da oso arriskutsua, ez da erreala, etxera baldemaz jazen horrek suposatuko dau, kanpoan belanin beharko dozula, ez duzu gizon zenarra beratzat topauko, parkatu, baina ez inoiz inorik. Eta ezin jozuz euki 6 seme-alaba, seme-alaba eta arduratu, sare sozialak eraman, nik uste dut ez dela erreala, dauzela privilegiatu batzuk, bai dedikatu aldia zenak marketing hori ikera, eta etxean geratzea guztiz zilegia da, eta bakoitzak bere bizitzak egiten nahi dauena, eta hori ez dut kritikatu nahi, eta ez dut beste emakume baten erabaki pertsonala kritikatu nahi, baina bai uste dut dela marketing kanpaina erraldoia emakumea etxe arlora itzultzeko. Bai, eta ganera, ematen ari zaion balorea bek izugarrizkoa da, bebai ez bakarrik Tradwifeen irudipen hori plazaratzen da bezan emakumeen kontuak edo influencer horiek, baizik eta bete gizon gazte influencer batzuk zabaltzen da bezan, mezuak zelan eurek gure da bezan emakume hori zaintzaile horiek, edo danazuk aldatzen dakiten emakume horiek bilatzen da bizela, edo bebai entzun izan dut, tipo, askatasunaren lelo renpean esaten da bela, zu egon alzara gure dozuzan pertsona guztiekaz, baina gero ez zaitez harritu 30 urteko zuzenien ez bazaran ezebez edo inorrez bada gure zuaz ezkondu. Tipo, jolin, ez da bakarrik hori batzuk zabaltzen dabilela hori, ideal hori etxean egoteko eta hori ni guztiz adoz, egin aldozu gure dozune, baina beste korronte bat badau, horrekin dartzen dauena, ze horreri balioa ematen dutzie. Eta beste harik kendu, beste behin balantzan bizi gara eta... Eta hori bada atzera pauso bat, ez? Hori bodikautara, askapen sexual batetik gatoz, eta azkenean emakumeak gizonan parera gauz eta oheratu geinke nahi dugunekin gure ohore hori galdu barik, zelen ohorea galtzea esan, virginitatearen ideal hori. Eta heldu gara puntu bateraino hor atzera pauso bat dagoen eta bodikauntak kontaiken dagoena. Beste mezu hori izaten dutena ate asko irikitzen dituen giltza ona Bueno. ezalako antzekoa. Bueno. Eta uste duzue mezu hauek lortu nahi dutena, lortzen ari dira, funtzionatzen ari da, bai Tradwifeena eta bai gizonezkoen podcast eta halako espazio hauek kontatzen duten mezu hori edatzen ari da eta kalatzen ari da erderaz esaten da, gaztera esaten ari da bezala, edo ze uste duzue? Ez dakit. Enaz egon, mesua oso arriskutsuak diez, nire ustez, nerabe zaroan sartzen ari dizenen zako, gehien. Ze nire ustez, dekie formakuntza txikerraua edo ez da behain beste hausnartu edo etxetik datoz eta hasi diez harremanak izaten eta balan. Eta orduan, horietan izan lehike hori esan duzuna hori, bai, eraginago. Orduan, kontu edan nien nazela nerabe asko kasegon, orduan ez dakit, baina ustot, bai ari dela eragina, bai ari dela kalatzen euren artien eta bai ari diezela mezu hori edo diskurtso hori erosten. Momentu batean geldituko dugu elkarrizketa, badirudi Bilboko manifestaziora salto egingo dugula, bertan badago gure lankide Ane Urkola. Ane, eguerdion. Eguerdion bai, Entzuten zaizue, konta iguzu, Ane, zer moduz doa mobilizazioa? Bilboko manifestazioan eta kale paralelek eta benetan la industria militar de violencia patriarcal, la industria militar de violencia patriarcal.
badirudi soinu arazo ditugula eta zugula gure lankidearen Aneren ahotsa guztiz ondo hartu ezakitane, bazpada ere berriz errepikatu dezakezun esan duzuna. Ea berriz? Badirudi arazo teknikoak ditugula soinuari dagokionez. Beraz, hala ere ikus dezakegu Bilboko mobilizazioa gainerako hiriburuetakoa bezain jendetsua dela, hortxe dituzue baita ere beste irudi batzuk. Guk solasean jarraituko dugu bitartean, manifestazio ikusten duzuen bitartean, aipatzen genuen hori uste duzue batzuei gehien bat gizonezko nerabeei halako mezuak eragina egiten diela, ezta? Hortik hori abia puntu hartuta, gazteriari dagokionez, gizonezko gazteak feminismotik geroz eta urrunago daudela uste duzue? Ustut, baiet. Baina nire benetan larritzen hona da, eta barkatu, atzer itzuliko izatzeko galdera, zeren ez dut erantzun. Niri beldurra muten doztena da, sare sozialetan ikustutenean, ez gizon batzuk, incel batzuk, podcast baten, euren artean berbetan, ez, emakume bat hori bermatzen dagoena, eta horren diskurtsoa eran atzetik eten, eta gainera agresiboki eta era oldarkor batean hori defendatzen, eta esaten, nik etxean geratu gura got, etxean geratzen naiz, nire senarra zaintzen, eta hori da nire beharra emakume bezala, eta hori iruditzen xat, esperpentikoa guztiz. Hori oso gogorra ikixan. Gero, gizon batzuk esaten dagoena, laukatu izan lehikez. Bosgora gaio handi batekin, bai, baina laukatu izan lehikez. Baina hor, emakume batzuk hori onartzea eta hori defendatzea horrek bai emuten da beldurra. Baina emakume horiek ez genitu, agian fokoa emakume horien jarri beharko genuke, edo emakume horiek alienatuak izan diran emakume batzuk dira eta beste gizon horiek ari dira aprobetxatzen emakume horiek beraien iruditegia, beraien diskurtsoan iruditegiaren barne daudela edo. Bai, izan leike, eta izan leike bai, igual ez da, nik uste dana sare kontu bat, ez? Eta sare egonkor bat baldin badakozun, eta emakume sare gogor bat baldin badakozun, oso zaila dela alienazio hori ematea, baina saretik kanpo dauzen emakumeak, erraza bai diazela kaptatzeko, ez? Zentzu horretak. Bai, eta badaude be bai emakume matxista asko. Badaude be bai diskurtso hori barneratuta dekien emakume asko. Hori be bai egia da, eta niri be bai beldurra asko ematen da, hori holakoak ikusten dut zen nien zaten du, baina zelan aldozu holan pentsu eta zelan aldozu zu be zigortu, ez dakit, pairatu dozun gauza bat, beste batek ez baldin badeu nahi edo beste batek horren aurka egiten baldin badau zelan aldotzazu zigorra edo aldendu edo baztertu edo. Baina bai, ez dakit, nik uste dela dana elkarlotute dauela, alde batetik badauzela pertsona batzuk, bai gizonak zein emakume zein beste dana delakoa, diskurtso hori barneratu eta euren ahindabenak, eta gero be bai gizarteak boterea edo ez boterea ez barkatu, balioa ematen dutziela hori barneratu da benei, orduan, horren txako be bai onuragarria da, hori pentsatu die eta hori aldarrekatu die. Eta nola, aipatzen genuen, nola emakume batzuk erosi duten nolabait euren aurka doan diskurtso hori. Zergatik uste duzu gertatu dela hori edo gertatzen dela hori edo jarraitzen duela gertatzen horrek? Ni pentsekiot, ni oso nerabe rebelde izan nintzen, eta bai pentsekiot dauela gaztediritasun eta nerabe zaron kontu bat eta dela rebeldia hori ez. Eta uste dut orain reakzionario izatea dela feminismoan kontra izatea, feminismoa bihurtu da helduen artean arau bat, eskerrak, basan garaia, baina bihurtu da arau bat, orduan belaunaldi berriak, hori apurtu behar dago eta hori ez da zerbait txarra gauzak planteatzea eta kuestionatzea eta zuk zure pentsaera propia sortzea, hori ona da ez, hori azke pentsatzeko era badalako. Eta hori ona da, baina badauela kutxur reakzionario hori eta dala rebeldia sin kausa bat. Nik uste hor
puntu hori beba dauela. Eta bebai, uste garrantzitsua dela bebai, eta dela oso animalian kontu bat, eta dela taldearekiko bat, osea, pertenezia al grupo esaten den erderaz, ez? Taldeari, talde baten barneratu agotea, eta talde hori topaiteko era desberdinak dauz, eta igual, kanpoan eta ertzetatik mugitzen baldin bazara, beste talde batzuk jangotzue eta beste talde batzutan sartuko zara, ez duzulako zure taldea topau, eta horretik berriz nabil errepikatzen programa honetan zehar, ze garrantzitsua den sare bat eukitzea. Eta sare horrek zue ustea. Bestuta sentitzea. Bai, guztiz ados, eta ganera ez jakintasun asko dagoelako uste dut. Bai. Hori, zuk dinesuna, ez baldin badeko zuzare bat, eta ez baldin badozu ideiak partekatzen, eta beste edozer behitzuten, ez dozu ikusiko beste realidad batzuk dauzela. Gazteriara itzuliz, bera hitz egiten ere ari ginen, nerabe eta gazteen inguruan, azken garaietan berriz ere hainbat inkesta argitaratu dira, eta haietan islatzen zena berriz ere bazen emakume gazteak geroz eta feministagoak direla, gizonezkoak aldiz geroz eta urrunago sentitzen dutela feminismoa argitaratutako, Espainia mailan argitaratutako inkesta bazen, baina Euskal Herriera eragiten diona, feminismoa manipulazio politikoko erreminta gisa ikusten zuten gizon askok, eta emakume batzuk ere, hori feminismoa. Ez dakit zer pentsa dezakugun hori. Ez hori bakarreko zue, kapitalismoak feminismoa jandau. Berzkan azoiaz eta feminist jartzen da kamisetaka. Eta hori da, kapitalismoa moldatzen dalako bere borroka, bere baitan jaiotzen dian borrokatara, ez jausteko, sistema hori ez jausteko eta sistema hori mantendu ahal izateko, eta feminismoa barneratu dauen borroka bat da, eta emakumeen errekonozimientoa, eta hori baina feminismo liberal bat, feminismo konkretu bat, eta igual ez da feminismo antifascista bat, edo antiklasista bat, edo izan beharko zen feminismoa, feminismo esan dugun bezala, edo behintzat nire iritziz intersekzionala izan behar da. Eta, badauzela era batzuk, feminismo horrek indar hori galtzeko, ez? Nik uste dela, lehen esan dugun bezala, muga batzuk dauzela. Eta muga horietara arte usten dauzkuela guri bebai eta feminismoko diskurtso hori usten dabiela muga horretara heltzen, baina hortatik kanpo ja ez. Barkatu itxaso, momentu batean moztu egingo dizut, ze badirudi Iruñeko manifestazioa amaitzear dagoela, edo behintzat irakurtzketa egiten ari direla, eta saiatuko gara Iruñeko lankideekin konexio egiten gero jarraituko dugu solasaldiarekin. Ez daude oraindik. Pixka bat gehiago itxarongo dugu, nahi baduzu amaitu. Ez hori, esaten egona, muga batzuk dauz eta muga horretar arte usten dozkue mugitzea, baina gero muga horretatik kanpo, ja ez. Orduan, politikan bere ganatu da feminismo diskurtso hori, baina euren onurarako dan feminismoa, ez da? Eta hori dinosuna bat dendetan ebe ikusten dugu, kapitalismoak hartu dau feminismoa, baina euren mugar arte. Eta aipatzen ditugun gauza horiek, feminismo liberal bezala esan dugun horri feminismo dei diezaiokegu. Hau da, bada posible liberala den feminismo bat existitzea. Nik uste dut tamalez, baiet, uste dut ezin dugula feminismoaz hitz egin, feminismoetaz hitz egin behar dugula, hainbat feminismo dauzelako, eta feminismo liberalan aldarrikapen nik ezagutzen dut ez da horbileko jentea da feminismo liberalakin identifikatua sentitzen dena, eta aldarrikapen nagusia da emakumea lan mundura sartzea, arrakaloren apurketa hori ematea, ez da soldata berdin izatea eta, baina aldi berean kapitalismoa eusten daue, orduan. Feminismoa berdintasuna da heinean eta oinarri eman komuna berdintasuna da heinean, feminismoa bada. Feminismo intersekzionala da. Ez dut, zelantza jartzen dut.
Zakitzuk honen Bai, inguruan. guztiz ados, no, beraz. Bai. Berdina. Gazteriari eta dagokionez, feminismotik urrundu diren gizonezko gazte horiez hitz egin nahi nuke, nola interpela ditzakegu feminismora gertura daitezen zer? Ez dakit zerbait gaizki egiten ari garen gizarte bezala, edo zerbait gehiago egin beharko genukeen? Ezkin ikuste dut ondino, ez dakit, uste dut ondino ikusten dela, ulertzen dela feminismoa gutxi batzuen... Barkatu da zuitxaso, beste behin ere moztu egingo dizut, gero jarraituko dugu guzti honekin, baina alakoa da zuzeneko ekitaldiak Donostian irakurketa egiten ari dira manifestazioaren amaiera. También enviamos fuerzas desde aquí a la otra mujer gravemente herida para que se recupere lo antes posible. Seguiremos luchando por vosotras. Era berean elkartasun eta babes besarkada bana bidali nahi diegu munduko 11 txokoetan erresistentzian eta borrokan dabiltzaten feministei. Palestina, Venezuela, Sahara, Kurdistan, zuekin gaude. Gora borroka internacionalista! La deriva, la desesperación y el miedo se están imponiendo a menudo, lo que podría llevar a una tendencia a la inmovilización. Pero nosotras hace tiempo que aprendimos que no son más que las consecuencias de las estrategias que establece el sistema capitalista, heteropatriarcal, colonial y racista que nos golpea. Y que no nos quedaremos en casa como a algunos les gustaría, calladas y sumisas. Askotariko zapalkuntzak betikotzeko egiturak martxan ditu aipaturiko sistemak. Gorputz eta lurralde bakoitzean era batera edo bestera lurreratzen direnak. Baina desberdinkeriak areagotzen ari diren garaiotan, zapalduak are zapalduagoak dira, eta boteretsuak are boteretsuago. Eta hori errealitate materialean ikusi dezakegu. Etxebizitzarako sarbidea nork duen eta nork, baliorik gabeko lanetan nor dabilen eta norrez, ea nork egindako lanak diren prekarioen, nor den hainbat eskubideren jabe eta norrez, eta abar. Finean, nor kolpatzen duen geroz eta gehiago sistema kapitalista heteropatriarkal, kolonialista eta racistak. Gure hiria ere gurutzatzen du sisteman kerrorrek, eta nabarmenak dira bere eraginak gure bizitzetan eta komunitateetan. Muestra de ello es, por ejemplo, el modelo de ciudad que están implantando el ayuntamiento y las empresas capitalistas en los últimos años, y que está precarizando y expulsando a las ciudadanas de clase trabajadora. El precio de los alquileres, la construcción de pisos y hoteles de lujo, así como los desalojos masivos que se han producido en las últimas semanas en Martutene y Herrera, ponen de manifiesto que el derecho a la vivienda no está garantizado. Nosotras nos posicionamos en contra de la especulación y a favor de un modelo de ciudad que entienda la vivienda como un derecho básico. Desalojo horiek agerian uzten dute gainera, segurtasunaren izenean erakunde publikoek dituzten jokabide arrazista eta klasistak. Egiturak sostengatzen dituen horiek bere feminismotik eraikitzen ari garen diskurtso eta proposamenak bereganatzen dituztela salatu nahi dugu. Itxurakeria hutserako edo are larriago dena feminismoaren aitzakipean diskurtsotan neurri arrazista eta fasistak zabaltzeko. Horren adibide da Donostiako udaltzaingoak atxilotutako pertsonen jatorria modu sistematikoan komunikatzen jarraitzeko erabakia. Feminisma eta zuri horrekiko ardura hartzea eta diskurtso horiek salatzea eta moztea dagokigu. Ez dago erdibiderik. Garantiaren izenean, guztion gain ezarri nahi duten mundu ordena berriaren froga laborategia. Baina feminismoa ez du mugan. Horregatik, hain dugun egon arren, emakume palestinarekin elkartasuna adierazten dugu. Eta Donostiatik Iruñara egin dugu salto, hortxe mugimendu feministako kideak egiten ari diren irakurketa. Bi borroka horiek elkartu genituen, eta une honetan bereziki ez ditugu hartuko emakume palestinarrak.
2018, en un contexto en el que a escala global dominan la guerra, las desigualdades y múltiples violencias. Y como cada año, el movimiento feminista de Parque Fría nos sobran razones para salir a la calle, porque todas esas violencias también aterrizan en nuestros pueblos y barrios. En primer lugar, queremos recordar a Tatiana, la mujer asesinada por un hombre en Sabiduría, y enviar fuerzas a la otra mujer gravemente herida para que se recupere lo antes posible. No os vamos a dejar solas. Mandamos también un abrazo de solidaridad y apoyo a las feministas que resisten y luchan en tantos rincones del mundo: Palestina, Venezuela, Irán, Sahara, Kurdistán. Estamos con vosotras. ¡Viva la lucha internacionalista! Palestina sigue sufriendo un genocidio terrible. Todavía nos queda mucho por hacer, pero sobre todo tienen mucho que hacer. Ellos sí, las instituciones, las patronales, los hombres, los que perpetúan este sistema. Por eso decimos con urgencia, tomad la responsabilidad que os corresponde. Eta orain berriz ere Donostian gaude bueltan, oraindik irakurketa egiten ari dira bertan, entzun dezagun. Gaur kalera atera gara feminismotik langile klasearen alde borrokatzera, baina martxoan baditugu borrokarako beste data ugari, eta horietan denetan parte hartzera dei egiten dugu, arduraz eta indarrez. Lehena, martxoaren 17, sindikatuek deituriko greba orokorra. Feminismotok asko dugu esateko 2023ko greba feminista orokorrean ezarritako mugarri eta aldarrietatik. Ondoren, martxoaren 21, arrazakeriaren kontrako eguna. Zuriok asko dugu egiteko oraindik dugun boteretik desplazatzeko eta arrazakeriak suposatzen duen indarkeriarekin mozteko. Urrena, martxoaren 30 izango da, etxeko eta zaintza langileen eguna. Zaintza lanak prekarietatearen, emakumearen eta arrazakeriaren sinonimo dira egun. Zaintza kate globalean dugun lekuaz jabetu eta horrekiko ardurak hartzeko unea da. Zaintza sistema publiko bat aldarrikatzearekin batera eta privatizazioarekin amaitzeko eskatzearekin batera. Eta azkenik martxoaren 31, trans ikusgarritasunaren eguna, trans pertsonen eskubideen alde kalera ateratzeko eguna. Trans gorputzak ere sistemak jo puntuan dituen gorputzak baikara, baina ez gara soilik gorputz zapalduak, alternatiba gara eta hori aldarrikatzera aterako gara. Askotariko mugimenduetatik gabiltza eragiten, baina guk argi dugu ez dugula feminismorik eta antiarrazismorik gabeko mugimendurik nahi, ez da mundurik ere. Horrexegatik diogu beste mundu bat feminismotik, eta hori lortzeko antolakuntza eta borroka dira gure armarik indartsuena. Emakume trans eta goierak kaleak hartzeko prest gaude. Gora borroka feminista! ¡Gora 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 borroka feminista! Eta orain hemen dago ekitaldiaren amaiera, badirudi abesti egingo dutela, entzun dezagun. Bai, korteak ondo.
Ilunde goizeder bat familiarekin Izuzkiagaten eskaparatean erosiko ez duzu Etxe osagai turisten hirian Coca-Cola zerbitzen Izukidea, baina faltsua da paradisu oro Bake horren aurka hemen Azken boteretzen zerbait badabil Bidezka bat ikusten da Nueki honetatik Itzaken du genion bilera hartako Oro jakinari, garen defentsan makinariari Bideak itxe, zutik pisa egiten ari ziranen kaleak Pupatu, ikasunari, zaio musurik zor Bake horren, aurka hemen, azten boteretzen zerbait badabil Bidezka bat ikusten da, lueki honetatik Bake horren, aurka hemen, azten boteretzen zerbait badabil Bidezka bat ikusten da, lueki honetatik Bake horren, aurka hemen Ikusten da zuodena Lueki honetatik Gora borroka feminista. Eta Donostiatik Bilbora egingo dugu salto, irakurketa egiten ari dira, entzun dezagun. Aupa ekipo, eskerrik asko! Berri ere beste urte batean Bilboko kaleak bete ditugu. Gora gu, gora zue! Oraintxe, guretzako bereziki egindako agur berezi bat, herri ezberdinetako emakumeek egindakoa entzungo dugu. Ahorita mismo vamos a oír un mensaje que nos han mandado diversas mujeres en lucha en el resto del mundo, especialmente hecho para nosotras. Hoy, 8 de marzo, Día Internacional de la Mujer Trabajadora, alzamos la voz junto a las hermanas feministas del mundo, quienes sufrimos las crisis globales, ocasionados por el sistema capitalista, imperialista y patriarcal, que en estos momentos nos someten a nosotras, mujeres y disidencias, a la pérdida constante de nuestros derechos sociales, ambientales y laborales. Contra el imperialismo, lucha feminista. Desde el Sáhara Occidental, expreso mi solidaridad con todas las mujeres del mundo. En tiempos difíciles para la humanidad, nuestra resistencia y solidaridad siguen siendo una fuerza para la dignidad y la esperanza. Hi, this is Laura, coming to you from Turtle Island, also known as the United States. Here, fascist leaders are vilifying our trans, two-spirit, and gender-expansive family and attacking them with state violence. We know that our struggle is linked with the feminist struggle the world over. We are fighting, and we are with you.
Desde Venezuela, el 8 de marzo denunciamos la agresión imperialista y la violación de la soberanía en nuestro territorio. Nos reafirmamos en el socialismo feminista como posibilidad de vida y de lucha contra el fascismo. Nosotras venceremos. Desde El Salvador, territorio de Ayala, las voces y fuerzas especializadas respondemos como organización y rebeldía feminista frente al avance global de la derecha fascista, capitalista, colonial y heteropatriarcal, la unión y solidaridad de nuestros pueblos. Contra el imperialismo, lucha feminista. Por la igualdad y vida de las mujeres. From Palestine to challenge imperialism and end the oppression of women and peoples around the world means strategic and effective solidarity to also end the ongoing genocide and international crimes of the Israeli colonial apartheid regime. Desde Costa Rica, tierras centroamericanas, las mujeres migrantes y refugiadas nicaragüenses nos organizamos desde la lucha feminista contra la xenofobia, el patriarcado, el racismo, los gobiernos autoritarios y el colonialismo. Y juntas, desde la digna rabia y la alegre rebeldía, decimos, migramos para vivir. Desde las entrañas de la Pachamama andina, en resistencia y lucha sin frontera, contra el fascismo, contra el capitalismo agrominero explotador, con fuerza, solidaridad, organizadas por la soberanía de nuestros pueblos, venceremos. Martxoaren 8 honetan, feministok kale okupatu ditugu berriz ere. Dena irensteko mehatxua egiten dute muren eta imperialismo borrokada salatzeko. Talde bakoitza moduan aklaratzen den autoritarismoz erasotzen digute, baina zapalkuntza logika komunak mantentzen ditu. Por nuestros territorios impone mundial guerra, deuda y expolio. Corran con el mercado, esclavos sexuales, cuidados utilizados y feminizados, sostenidos muchas veces por mujeres. La vida es atravesada por el mismo social. Antolatzeko moduak desvalorizatzen, kriminalizatzen edo ezabatzen dituzte. Kapitalismo kolokan duten bizimoduak direlako. Euskal Herria, Euskararen herria, ondo dakigu zer den hegemonikoen inposaketa pairatzea. Euskararen aurkako eta mediatiko erren bidez. Desmantelan de manera sistemática los derechos sociales, quienes siempre se llevan la peor las mujeres, las disidencias, las racializadas, las migrantes, las mujeres discapacitadas. Mugimendu eta resisten dauden komunik kriminalizatuz. Haien burua progresistak duten gobernu neoliberalek boterekoak oparitzen diziote kapitalari. Gehiengoen miseria erantzunik eman gabe jarraitzen duten bitartean, eta horregaitik ere gaur hartzen dugu indarra martxoaren 17ko greba orokorrera indartzeko. Gu gelditzen bagara, mundua gelditu egiten da.
atacar a las extremas derechas, que buscan desviar la atención de las desigualdades económicas y sociales con sus discursos de odio disfrazados de seguridad que solo provocan racismo, misoginia, transfobia e islamofobia. El imperialismo heredero del colonialismo nunca se fue, nunca terminó. Bajo la excusa de liberar pueblos y cuerpos, buscan el sometimiento de una norma occidental binaria y excluyente. Instrumentalizan la lucha feminista para legitimar sus intervenciones militares y sus guerras. Etiquetan a pueblos de salvajes o atrasados. El velo o cualquier otra práctica cultural se convierten en pruebas de atraso a erradicar. Infantilizan a las mujeres, niegan su autonomía y su condición de sujeto político y sin escucharlas hablan en su nombre, no en nuestro nombre. Gure izenean, bere gorrotua aldera kritikazteko borroka feminista alde batera ustearen aurka daude. Imperialismoak aurrerapena eta garapena zailtzen ditu, baina baliabideak eta lurraldeak espoliatzen ditu, eta herrien subiranotasuna urratzen du. Afganistanen, Iraken, Libian ikusi genuen, eta Palestinan, Kongon, Iranen eta beste hainbat lurraldetan ikusten jarraitzen dugu. Gaza eta munduan zutan jarraitzen du. Rojavako gure kide kurduek gerrari aurre egin behar diote. Sahararen abandonatzea, Venezuelan disimulurik gabe egindako esku hartzea, Izeren jazarpen arrazistak eta abar luze bat. Esta es una guerra global de los ricos contra los pobres. Y las feministas sabemos bien lo que esto significa. Destrucción, muerte y violencia sexual. En estos instantes la violación se utiliza como arma desde el Congo hasta Ucrania, pasando por Palestina, por los centros de detención de personas migradas. Son crímenes de guerra, aunque históricamente se hayan subestimado. Frente a todo ello, denunciamos la complicidad de los gobiernos occidentales con Israel, así como la responsabilidad de quienes participan en la militarización global. Incluso cuando aquí en Euskal Herria se reivindica el fin del genocidio, una parte de la producción industrial tiene un pie en los circuitos que lo sostienen. Como dice el lema de este año, se forran a costa de nuestras vidas. Ellos tienen nombres y algunos los tenemos aquí mismo. Son Josu Jon y Maz, arrastrándose de Trump. Son José Antonio Ailaga, vendiendo acero a Israel. Son Juan Ignacio Galán, anunciando un nuevo récord de ganancias para Iberdrola. Sus guerras empiezan aquí. Y desde aquí los señalamos a ellos. Aurrean izango gaituzte. Sare komunitarioekin, herri ekonomikoekin, imperialismoak isilarazi nahi dituen erresistentziarekin. Ezer ezaigu eman, lortutako guztiak eskubideak erauzi dituzten mugimendu eta herrien antolakuntza eta borrokei esker izan da. Eta guk, gehiengoa garenok, bizitzak erdigunean jarriko ditugu etorkizun feminista posgarri eta eraldatzaile baten alde. Proiektatzen eta borrokatzen jarraituko dugu. Frente a su modelo de acumulación y miedo, ¡fuera borroka feminista! Una lucha antifascista, antirracista, contra la transfobia, la lesbofobia y todas las opresiones. Una lucha por la soberanía de los pueblos y el reparto de la riqueza. Pretriakoa da eta orain da.
Sistema bidegabe honen esparruan gure mundua edela egiten badakigulako. Gure bizitzek haien etekinek baino gehiago balio dutelako. Eta bizitza duenak nahi ditugulako. Arren zagun gure indar guztiak haien ofensiba geldiarazten eta mundu berri bat eraikitzeko. Martxoak 8 honetan batera erantzuten dugu. Imperialismoaren aurka borroka feminista! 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 Borroka feminista! Borroka feminista! Borroka feminista! Hortxe ikusi dugu Bilboko mobilizazioaren amaierako mezua, entzun duzuen bezala, borroka feminista, aurtengoan bereziki antibelizismoarekin lotu du Euskal Herriko mugimendu feministak, mezu internazionalista ere zabaldu nahi izan dute, mundu osoko emakume ezberdinen saretze hori aldarrikatzen, eta gainerako hiriburuetako lankideekin konektatzen hasiko gara beretako balorazioak egiteko, ez dakit oraindik prest dauden edo ez, bien bitartean ez dakit begira Donostiarekin konektatuko dugu, hortxe daukagu Udane Arbeo. Udane, Donostiako manifestazioa jada bukatuta, ze balorazio egiten duzu gaurko mobilizazioaren inguruan? Bai, oraintxe bertan amaitu berri da gauza jasotzen ari gira eta batukadarekin gaurko egunari egun borobila izan da gaurko eta amaiera ematen aldi dira. Izugarra izan da gaurko eguna, Antiguoko tuneletik ekin diogu eta Donostia zentro ia osoa zeharkatu eta gero bulebarreraino egituko eta hementxe bertan amaitu da, adierazpenak eman dituzte gogoratu dute beste munduan edutela feminismotik, munduan ikusten ari dela joera ultraespendarraren gorakada eta berek esaten zuten horrek ere izan duela Euskal Herrian eta testuinguru horretan feminismoa nahi dutela eta antiarrazista izan dadila eskatu dute, oroitu dituzte duela hilabete gutxi ere kale egoeran dauden Donostiako kideak eta esaten dute etxebizitzarako hainbat aldarri entzun dira gaurkoan, feminismotik dena, baina baita hainbat aldarri, aipatzen nuena kale egoeran daudenak oroitu dituzte, Palestinako banderak ere ikusi ditugu nona, orduan ez da izan feminismoa bakarrik, feminismoa toki askotan dagoela erakutsi dute eta amaiera ederra eta oso emozionantea eman dute bertan, adierazpenak eman ostean zuek ere ikusteko aukera izan duzuen. Hola, Salvadorrek eta Lierrek abestu dute, baita beste zenbait emakume alboan zituztela eta eguraldi ezin hobe honekin batuka jarraitzen du, aldarri jarraitzen dute, jendea gaur iganda izan da bazkaltzeko planak eta egina dituzte eta eguna jarraituko du, baina horitu behar dugu martxoaren 8 gaur bada ere, ospatzeko asko dugu, baina oraindik aldarrikatzeko baita ere, erasuak izaten ari baitira eta amaitzeko gogoratu behar dut manifestazioa hasi berritan ikusi dugu gizon nahiko
jarrera ondarkorrarekin, kartel handi batzuk kamere ondoan, eta ari zuen esaten, bere semea kartelan dagoela eraso faltsu bat medio. Horre ere badago gatazka izugarria, eta mugimendu feministatik esaten da bulo faltsuak ez direla existitzen, erasoak badaudela, eta horiei aurre egin behar zaiela, eta ez direla ezkutatu, eta horiek zalantzan jarri. Azaroaren 25ko manifestazioan ere izan zenituzten halako egoerak, baina ez diegu antifeministei espazio gehiago emango gaurkoan, eta mugimendu feministaren eta emakumeon aldeko borrokaren aldarrikapen horiei eutsiko diegu hemendik. Udane, mila esker gaurkoan Donostiako manifestazioan presente egoteagatik, mila esker Jonali ere kameraren bestaldean egoteagatik. Ez dakit zerbait gehiago gehitu nahi duzun? Mila esker ere ondo izan. Mila esker Udane, ondo izan. Eta Donostiatik Iruñara salto egiteko aukera ea ote dugun, bertan daukagu, bertan jarraitzen du gure lankide Leire Janok. Leire, manifestazioa amaituta, irakurketa ere amaituta, zer nolako balorazioa egiten duzu gaurko mobilizazio horretaz? Hori da, manifestazioa amaitu berri da, Iruñeko Gaztelu plazan, lehenbiziko kalkuluen arabera, 12.000 pertsona inguru egon dira, bildu dira Gaztelu plazan, edo manifestazioan zehar, ze hemen Iruñeko Gaztelu plazan ez da jende guztia sartu, eta hoxe, jendea ja amaitu berri, eta orain jendea badoa Santana plazara, bermu feministara. Beraz, mobilizazio jendetsua gaurko 12.000 pertsona Iruñean asko da? Hori da, oso jendetsua izan da, gainera manifestazio erdialdean edo atertu du, eta adierazpenak entzuterako ja, ez zuen euririk egiten, eta hoxe. Ea eguna aldarrikatzen jarraitzeko eguraldiak ere laguntzen edo lagun jarraitzen duen. Oraingoan konexioa hemen amaituko dugu, baina horren aurretik mila esker Leire gaurkoan Iruñeko karriketan gertatzen dena kontatzeagatik, eta mila esker Gaizkari ere kameraren bestaldean egoteagatik. Bai, eskerrik asko. Mila esker. Eta Iruña eta Donostia kontatu ditugu. Gasteizen manifestazioa amaitu gabe zegoen duela minutu batzuk, ez dakit momentu honetan beraiekin konektatzeko aukerarik dugun edo ez, oraingoz badirudi ez, beraz, ez dakit hemen platoan mugimendu feministak egin duen irakurketa horren inguruan hitzik edo zerbait komentatu nahi ote duzuen? Bietako edo zinek? Nik uste dute aurten hartu diezela hainbat gai kontutan aldarriketa horretan, eta guztiz ados naue mugimendu feministak esan dauenagaz, uste dute feminismoa edo feminismoak ez direla hartu behar bakarrik emakumeok bizi dugun borroka bezala, baizik eta mundu guztien giza eskubideen aldarrikapena dela, eta horretan jarraitu behar dugu. Ni polemikoa bai. Uste dute, bagan hau ados, eta bai uste dute borrokatu behar dela aldarrikapen guztien gaitik eta injustiziaren kontra eta arrazismoan kontra eta hola, baina bebai pentsaiken dut feminismoa ez dela izan behar borroka guztien ama, eta egon behar dela aldarrikapen printzipal bat dela emakumeen eskubidean ingurukoa, eta hor badauzela, bai dela intersekzionala, eta hor badauzela beste borroka batzuk, klase egoera, rasismoa, LGTB-fobia, homofobia, ez dakit zer, eta hor aldarrikatu behar dela feminismotik, bai patriarkatuan kontra eta matxismoan kontra borrokatzeko, eta bai izan behar dela gerran aurkakoa, baina badauzela borroka batzuk euran bidea eduki behar dauenak, eta feminismo izan dela laguntzailea eta aliatua, baina emakumeok ez garela izan behar ama betirako, eta orduan feminista garenez ez dakit zenbat gauza gehiago bai izan behar gara, ez dakit ulertu dan.
Bai, ulertu da, esan komentatu nahi zenuena ezin dugula denbora guztian eusten edo nola jarraitu. Hortxe utziko dugu esan duzuna, ikusleak horren inguruan pentsatu dezaten, baina hiriekin konektatzen jarraitu beharra jarraituko dugu. Gasteiz eta Bilbo genituen pendiente, Gasteizko lankideekin konektatuko dugu orain, hortxe dago Maite. Maite, manifestazioa amaituta dagoia da Gasteizen edo irakurketa egiteke oraindik? Kaixo, Maite? Kaixo zue, ikusten duzun bezala, jendez lepo dago Andra Maria Zuriaren plazan. Hala ere, jakin izan dugu oraindik jendea falta dela plazara heltzeko. Dena den momentu honetan, mugimendu feministak salatu du atzo gauean eraso homofobatik izan zela hemen Gasteizen. Esan bezala, jende mordoa bat egin du mugimendu feministaren mobilizazioaren deialdiarekin, eta Gasteizko kaleetan zehar gora borroka feminista oihuak entzun dira. Beraz, Gasteizkoaren mobilizazio jendetsua, igandea izateak ez du horren aurka egin. Nik uste gure lankide Maitek entzun gaitzaken. Segi Maite aurrera. Esan dutenez orain manifestua irakurriko dute, adierazpenak emango dituzte eta honekin amaiera emango diote gaurko igande goizari. Mila esker hitz horiekin itxiko dugu Gasteizko konexioa, mila esker Maite gaurkoan gurekin Gasteizik egoteagatik, mila esker Mikeli ere kameraren bestaldean lanean aritzeagatik. Eta Gasteiztik Bilbora, falta zaigun hirira, bertan dago gure lankidean manifestazio guztian zehar bertan izan da ere. Amaiera eginda, irakurketa eginda, kaixoan. Zer nolako balorazioa egiten duzu gaurko mobilizazioaren inguruan? Entzuteko arazo ditugula, badirudi ez dakitanek ondo entzuten gaituen ala ez? Gaur egun betuzen baina sekulako izan erakizaldia eman du gaur egon, eta nekusatio duten edo, sekulako zeneta bildu da. Ikide guztian zehar, baten duten manifestatzen nagusenekin, eta benetan zenteza, bildu da gaur egon, eta oso popularra izan da, bakadauzkabiko dizitakoa. Ekitalian bertan ere udaren txekrantzan gainazka egin du, zaudea zubian zartuta beratu da, eta zenetza esatuzala gaur, eta zizako inaren manutan feministak egindako manifestazioan. Bilbokoa ere ikusten dugunez, gainerako hirietakoa bezala, manifestazio jendetsua eta aldarrikapenez betea. Hortxe utziko dugu konexioa oraingo, ze badirudi arazoak ditugula soinuarekin ere, baina horren aurretik eskerrak eman nahi genizkioke Aneri mobilizazio osoan zehar bertan egoteagatik, agurtzan eri ere kameraren bestaldean egoteagatik. Mila esker bioi. Eta ikusten dugun bezala, manifestazio guztiak amaituta, egin dugu balorazioa, hortxe genuzkan zure hitzak ere, feminismo ezin dela beste borroka guztien ama izan, baina isten joatearren, gure saio berezia amaitu aurretik, etorkizunera begira jarri nahi zintuzket biak ala biak ere, ez dakit etorkizun horri begira, baikorrak zareten ala ez, nora irudikatzen duzuen, etorkizun hurbila esango dugu agian, oso urrutira joan gabe. Baikorrak gara, ez? Bueno, hasteko ez dakit, zinot etorkizuna ikusi orduan, ez dakit erantzunik, baina nik uste dut agerian geratu dela manifestazioetan egondan jendetzarekin badauela kontzientzia bat, borrokatzen dela, jende
dinot, ni baina asko zarragoa dira zenak, ikusten dira, eta hor ikusi dut kartel bat, pankarta bat, pentsionistak M8aren alde eta hori, eta oso polikia iruditzen zait, eta uste dut kontzientzia hori eratuta dauela, eta hor bai perspektiba baikor bat dakotela, eta oso polikia iruditzen zait, eta batasun hori, eta aitortu behar dut, emozio nahi naizela, eta malkoren bat jauzi dela, baina bai, banaiz baikorra ikustutelako badauela kontzientzia bat nahiko zabaldua dauena, baina ez dakitze pasauko dan, fascismoaren igoera horrekin eta ez dakitze puntutaraino helduko garen, eta ez dakit etorkizunera begira zer gertatuko dan. Bidea oztopo barik ona da, baina ez dakitze oztopo-topoko dugu zen. Ziurgabetasun hori hortan dago, zuk ere berdinak? Bai, ni baikorran naz be bai, bilurra ematen dozte dekogun testu ingurue. Uste dut, gero eta kontzientzia sozial gehiago dauela, eta jendea be bai gero eta begiak irida bezala, baina ondino, ikusteke. Mezu honekin, itxiko dugu gaurkoan saio berezi hau, Debi Itxaso, mila esker gurekin solasean aritzeko gonbita onartu izanagatik, plazerra zuekin elkarbanatzea espazio. Eskerrik asko. Mila esker gure ikuslei ere bi ordu pasatxo hauetan, ordu biak laurden gutxi pasata diren honetan gurekin egoteagatik, gu aukeratu izanagatik, bestalde aipatu ditugu kalean aritu diren lankideak, baina mila esker kameraz bestalde realizazioan programa posible egin dutenei, ekoizpenari, baita edapen lanak egiten aritu diren lankidei ere. Beste urrengo datetan ere egongo gara zuekin, mila esker zuen arretagatik eta ondo izan.